Oraingo ariketa honetan, ekainako 2019ko B3 ariketan ematen diguten funtzioa da fx berdin x karratu bider exponentzial ber ken lau x. Beraz, azaldu duan bezala, hau lortzeko, funtzionen maksimoak eta minimoak lortzeko, lehenik funtzioa deribatu behar da, zerora berdin du, eta x-ren balioa edo balioak atera. Jarraian, funtzioaren bigarren deribatua atera, eta x-ak lortu ditugun x-aren balioak sartuko ditugu f', bigarren deribatuan. Beraz, hor, sartzen ditugunean x-ren balioak, ematen digun funtzioa, zenbakia, ematen badigu txikiago 0, maksimoa izango da, eta ematen badigu handiago 0, minimoa izango da. Beraz, kasu honetan, funtzio hau deribatzen hasiko gara, lehenengo deribatu egiten. Beraz, funtzionen lehenengo deribatua, badaukagu hemen bi funtzio. Hau izango da f funtzioa eta hau g funtzioa. Beraz, bi funtzio ezberdin biderkatzen gaudenean, erabili behar dugu deribatzeko formula hau. Zein, lehenengo funtzioa f eta bigarrena g. Hau deribatzeko egin behar da lehenengoaren deribatua, bider g, dagoen moduan, gehi, lehenengo funtzioa dagoen bezala, bider bigarrenaren deribatua. Beraz, formula aplikatuko dugu orain, eta izango litzateke. Lehenengoaren deribatua, badaukagu hau, beraz, honen deribatua 2x izango da, bider bigarrena dagoen bezala, beraz, bider minus lau x. Orain, gehi, eta orain, lehenengoa dagoen bezala jarri behar da, x karratu, eta bestea deribatu behar dugu. Beraz, hau deribatzeko erabili behar dugu formula hau. Non, ber funtzio bat goian daukagunean egin behar da f, hau dagoen moduan jarri, bider f, funtzio hau deribatuta. Beraz, jarriko dugu ef dagoen bezala, minus lau x, bider f', beraz, funtzioa deribatuta. Kasu honetan, hau izango litzateke minus lau. Minus lau x-ren deribatua, minus lau da. Beraz, orain, pizka bat konpontzen hasiko gara. Beraz, hau, lehenengo partean, ezin dezakegu ezer egin, beraz, minus lau x, ezin dezakegu biderkatu ez laburtu, regeltuko litzateke, baina alde honetan egin dezakegu hau bider hau. Beraz, izango litzateke, bider minus lau x karratu, hau bider hau, eta bider minus lau x. Beraz, kasu honetan, egin dezakeguna daukagu gaiketa bat, eta hauen artean biderketa. Beraz, egin dezakeguna da, hauen bien artean, hauek biak hartu faktore komuna bezala. Beraz, izango izateke ber minus lau x, faktore komun bezala, eta gero beza jarriko genuke. 2x daukagu, eta ken lau x bi. Bale, orain, hau izan daiteke emaitza, baina daukagunez x eta x bi aldeetan, zerora berdindu behar dugunez lehenengo deribatua, igual hobeto da, atera parentesi hauen barrukoaren faktore komuna. Beraz, hauen arteko faktore komuna izango litzateke, lehenengo minus lau x, bider, eta faktore komuna izango litzateke, kasu honetan 2x, beraz, 2x faktore komun bezala atera, eta hemen barruan geltuko litzaiguke bat, ken, eta hemen 2x. Beraz, hau izango litzateke lehenengo deribatuaren emaitza. Orain, hau, zerora x-a, zerora berdinduko dugu, eta horrela x-ren balioak atera, edo balio bat izan daiteke ere. Beraz, bauzkagu, hiru multzo desberdin zerora berdintzeko. Daukagu hau, eta hau. Beraz, hauek hirurak zerora berdindu behar ditugu. Beraz, ber minus lau x berdin 0, beraz, x berdin 0. X bat, 0 izango litzateke. Bestaldetik daukagu hau, 2x berdin 0, beraz, kasunetan ere, x bi berdin 0, hemendik ateratzen bat dugu x 0 da, eta azkenik daukagu hau, bat ken, 2x berdin 0, beraz, hemendik x ordezkatzen bat dugu, hau pasatzen dugu ona, beraz, izan izateke x berdin bat biren. Beraz, atera ditugun hiru x-ak dira, 0, daukagu x berdin 0 eta x berdin bat biren. Orain, bigarren deribatua kalkulatuko dugu eta x hauek deribatu honetan sartuko ditugu. Beraz, bigarren deribatua kalkulatzeko, hobeto da hemendik hasi dagoelako laburtuago hau, beraz, f
b'(x) izango litzateke. Vale, hemen ere badaukagu bi funtzio desberdin daukagu, alde batetik hau, eta alde batetik hau, beraz. Hau, lehen bezala, hau izango litzateke f eta hau g. Eta dauzkagunez, bi funtzio desberdin biderkatzen, funtzio aplikatu, deribatzeko hau erabiliko dugu. F' bider g, gehi f bider g'. Beraz, aplikatu dugu orain hemen. Beraz, hau deribatuta, f lehenengo hasiko gara hemendik, f' deribatuko dugu, beraz. Hau deribatzeko, lehen esan dugun bezala, formula hau erabiliko dugu. Beraz, izango litzateke, hau tal cual, dagoen bezala, ber minus lau x, eta gero ja, bider f', oza, funtzio hau, goiko funtzioa deribatuta. Beraz, bider minus lau. Vale, eta orain ja, g dagoen bezala sartuko dugu. Beraz, horrela. Bx, ken, lau x karratu. Vale, orain ja, gehi, eta lehenengo funtzioa jarri behar dugu dagoen bezala, beraz, dagoen bezala jarriko dugu hau, ber minus lau x, bider, eta orain ja, bigarren funtzioa deribatuko dugu, beraz, hau deribatuko dugu orain. Hau izan gaitzateke bi, ken, hori gara deribatuta, beraz, zortzi x. Beraz, horrela gaituko litzateke orain, hasiko gara laburtzen. Beraz, lehenengo aldean, gaiketaren ezkerreko aldean, egin dezakeguna dau, minus lau bider bi x, eta minus lau bider ken lau x bi. Laburtzeko pizka bat eragiketa. Beraz, izango litzateke ber ken lau x, bider, orain ja, ken lau bider bi x, izango litzateke ken zortzi x, eta ken lau bider ken lau x bi, izango litzateke gehi, amasei, x karratu. Bale, hori, ezkerreko aldea eta eskumako aldean, daukagu, zin dezakegu ezer ere laburtu, bi ken sortzi x daukagulako, beraz, gehi, ken lau x, bider, bi ken sortzi x. Beraz, orain ez egin dezakeguna da, helen egin dugun bezala da, ber ken lau x eta ber ken lau x faktore komun bezala atera, eta beraz, izango litzateke ber ken lau x, eta hemen daukagunez, x karratu bi eta sortzi x hauen arteko gehiketa egin. Beraz, adibidez daukagu amasei karratu, oza, amasei x karratu, hau jakenduta, daukagu ken sortzi x, beraz, ken amasei x, eta, beraz, hau ere kenduta, gelditzen zaigu bi, beraz, gehi bi. Eta kasu honetan, ezin dezakegu faktore komunatera. Bale, horrela ez, bai, horrela handago, bale. Hemen ezin dezakegu faktore komunatela, atera x eta hemen ez dago lauko x-a. Beraz, bigarren deribatuaren emaitza izango litzateke. Orain, jakiteko x hauetan ia maksimo edo minimoa daukagu, sartuko dugu ekuazionetan. Beraz, bigarren deribatuan, sartzen badugu, x-ren tokian sartzen badugu 0, beraz, eukiko genuke ber minus lau x, hau izan entzateke 0, oza, ber minus lau ber 0, bider amasei bider 0 ber bi, ken amasei bider 0, gehi bi. Beraz, hau, eta hau kenduko litzaiguke, 0 jarriz x-ean, eta bakarrik emaitza izango litzateke bi. Funtzionen emaitza. Beraz, hau, handiago 0 denez, izango genuke kasu honetan, x berdin 0 puntuan, izango genuke minimo bat. Bale, eta orain ja, beste x-ean fregatuko dugu. Beste x-a da, bat biren. Zauek biak dira 0, dira berdina. Beraz, x honetan bat biren, sartuko dugu, x dagoen tokian bigarren deribatuan, sartuko dugu bat biren, eta ukiko genuke ber minus lau, barkatu hemen ez, hemen, ukiko dugu ber minus lau bider bat biren, hemen bider amasei bider bat biren berbi, ken amasei bider bat biren, gehi bi. Beraz, hau kalkulagailuan sartzen badugu, emango liguke minus bat koma laurogeita sei. Beraz, kasu honetan, txikiago 0 ematen duen ez emaitza, kasu honetan badaukagu maksimo bat. Beraz, x berdin bat biren puntuan daukagu maksimoa.
Vale. Eta beraz, hauek biak izango litzateke emaitzak. X berdin 0 puntuan, bigarren deribatuan eman digun emaitza handiago 0 denez, daukagu minimo bat, eta X berdin bat biren puntuan, bigarren deribatuan ordezkatuz eman digunez negatibo, txikiago baino 0, badaukagu maximo bat. Beraz, hauek biak izango litzateke emaitzak. 0 minimo bezala eta bat biren maximo bezala. Oraingo ariketa honetan, badaukagu uztailako 2017ko urteko behiru ariketa. Beraz, kasu honetan ematen diguten funtzioa, maximoak eta minimoak ateratzeko, da fx berdin x berriru gehi lau zati x karratu. Beraz, kasuetan daukagu bi funtzioen arteko zatiketa bat, eta bi funtzioen arteko zatiketa bat daukagunean, deribatzeko formula aplikatu behar dugu. Non, goiko funtzioa f dituko dugu eta bekoa g. Beraz, horren deribatua hortzeko, egin behar da, f-ren deribatua, bider g dagoen bezala, ken, f dagoen bezala, bider g-ren deribatua. Zati, g karratura. Beraz, lehenengo deribatua aterako dugu, x-a, x-ren balioa edo balioak aterako ditugu, eta jarraian bigarren deribatua egingo dugu, eta beraz, eta bertan x-ren balioak sartuko ditugu, ia maksimoa da minimoa dugun ikusteko, beraz. Hasiko gara lehenengo deribatu egiten, eta formula aplikatuko dugu. Non, goikoa izango da f, eta bekoa izango da g. Beraz, kasuetan, badaukagu, lehenengo hasiko gara f deribatzen, beraz. Goikoa deribatuko dugu, eta izango litzateke 3x karratu, horrela, eta hau, kenduko litzateke. Eta ja, bigarren funtzioa g jarriko dugu dagoen bezala, beraz g bekoa, eta dagoen bezala jarriko dugu, horrela. Orain, ken, f dagoen bezala, x iru, gehi lau, bider, eta orain ja, g deribatua, g-ren deribatua, beraz, 2x. Eta horrela gaituko litzateke goiko partea. Beko partea aldiz, egin behar duguna da, g-ren karratua, beraz, g berbi, zaitzateke, x berlau. Eta orain ja, ekuazio konpontzen hasiko gara, beraz. Kasuetan daukagu, 3xb bider xb, zaitzateke, 3x berlau, eta kasuetan badaukagu 2x bider x iru, zaitzateke, 2x lau, bai, 2x lau, bai. Eta azkenik badaukagu ken lau bider 2x, beraz, ken 8x. Beraz, kasu honetan emango digu, eta behan, x berlau. Beraz, orain, hau egiteko, esango litzateke, 3x lau, ken 2x lau, x berlau, 3 ken 2 bat delako, eta ken 8x. Eta behan, x berlau. Beraz, daukagunez, x eta x alde guztietan, egin dezakeguna da x bat kendu bakoitzari, eta horrela simplifikatuko dugu pizka bat ekuazioa. Beraz, x berriru, ken 8 zati, x berriru. Eta hori izango litzateke lehenengo deribatua. Beraz, orain, x aterako dugu, goiko partetik, beraz. Kasuetan goiko partean, daukagu x iru, ken 8, beraz, x iru, ken 8 berdin 0, oza, hau berdinduko dugu 0, eta x aterako dugu goiko partetik, beraz. X berdin. Horrela 8, erro karratu ez, erro 8, kubora, berrirura, beraz, kasu honetan, x izango litzateke 2. Beraz, kasu honetan, daukagun x rentzako daukagun balio bakarra 2 da. Orain, 2 hau sartuko dugu bigarren deribatuan. Horretarako bigarren deribatua kalkulatuko dugu. Kasu honetan badaukagu. Lehenengo deribatutik aterako dugu, hau deribatuko dugu orain, beraz, kasu honetan ere, daukagunez funtzio bat goian eta beste funtzio bat behan, formula aplikatuko dugu. Beraz, goikoari deituko diogu f, eta bekoari deituko diogu g. Eta hasiko gara deribatzen. Beraz, lehenengoa f deribatuko dugu, beraz, 3x karratu, eta horrela, okenduko litzateke, eta jarriko dugu g dagoen bezala. Beraz, bider g, x berriru. Train ken, jarriko dugu f dagoen bezala, beraz, x iru ken 8, eta orain g deribatuko dugu, beraz,
bider iru x bi. Vale, eta ja behan, g berbi egingo dugu, beraz, g daukagunez hau, berbi x bersei. Eta hau berdin, orain, joango gara pizka bat laburtzen ekuazioa, beraz, iru x bi bider x iru izango ditzateke iru x berbost, ken, eta orain, hau bider hau, eta hau bider hau egin dezakegu, beraz, ken x iru bider x bi izango ditzateke ken iru x bost, eta ken, beraz, hau, al final, azkenean positibo ematen du, beraz, daukagu sortzi bider iru x iru berdin, gehi, 24 x karratu. Zati, x bersei. Beraz, iru x bost, bider, ken iru x bost, hau kenduko litzateke, eta daukagu 24 x karratu, zati x bersei. Beraz, x eta x daukagunez, hemen bat kenduko digu, eta hemen beste bat, pizka bat laburtzeko ekuazioa, eta ematen digu 24 x, kenduko ditugu igual bi xak, eta hemen kenduko ditugu ere bi x, beraz. Emango digu 24 zati x berlau. Eta hori izango ditzateke bigarren deribatuaren emaitza. 24 zati x berlau. Beraz, orain, daukagunen x balioa ezartuko dugu bigarren deribatuan. X dagoen tokian, beraz. Bigarren deribatuan x dagoen tokian bi sartzen badugu, izango ditzateke 24 zati x, zati bi berlau. Beraz, hau, egiten badugu, emango digu, 1,5, eta beraz hau, handiago 0 denez, esan dezakegu x berdin bi puntuan daukagula, handiago 0 denez, daukagula minimo bat. Beraz, kasu honetan, emaitza izango ditzateke hau. X berdin bi, bakarrik daukagunez x hau, bi, esan behar dugu x berdin bi puntuan, minimo bat dugula. Eta beraz, hau izan ditzateke funtzionen emaitza. Eta hau izan da guztia, espero dut ondo ulertu izan, gogoratu sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.